Zulo bat betetzera etorri ginen duela 15 urte. Donostian gertatzen zena kontatu nahi genuen, euskara hutsean. Pixkanaka ekin genion, baina etenik gabe. Bidean, gure antzeko asko ezagutu dugu. Inoren zain egon gabe kultura zabaltzen dutenak. Aho bizi eta belarri prestak. Ondorengo belaunaldiak hobeto ez zitezen arriskatu zirenak. Beren esfortzua denon poz bilakatzen digutenak. Mundu honen baitan, mundu txiki asko sortzen dituztenak. Isilpeko langile anonimoak. Beren gorputzak zanpatzen dituzten egiturak irauli nahian dabiltzanak. Etorkizuna aske erabaki nahi dutenak. Eta gure antzera, zuloak estali eta estaliari diren beste asko. Bai, zulo bat betetzera etorri ginen. Baina gu ez gara zuloak betetzearekin konformatzen. Haiek betetzeko erabilitako lurra zaintzea da benetako erronka. 15 urteren ondoren, asko gara eta gehiago izan nahi dugu. Zuk ere, hartu hitza.